Bigarren urtea daukagula, gobernu aldaketa gertatu zenetik, lehenengo alardea Hondarribiko EH Bildu ere gobernukide denetik, eta konponbidearako bide honetan, ba, lehen urtea, keinuen urtea izan baldin bazen, aurtengoa administratiboa izan da, Jaizkibel udalaren aldetik legitimatutako konpainia izan dugu, eta horren ondorioz, ba, azken asteetan herrian ba, hautsak nahiko arrotu dira, tentsioa egon da, baina Hondarribiko EH Bildutik bai nahiko genuke ere lehengo hitzak ere izatea ba, alkateari. Alkatea bere lanean dabil, herritar guztien alkate bezala jokatzen ari delako, 28 urtetan lehenengo aldiz hori gertatzen ari delako, eta ezkero ba, horren ondorioz ere 28 urtetan nahi duten egin izan dutelako ba, gaude gaur egungo egoera, ba, atzo jasondako ba, txistuen aurrean, gaur Gernikako arbolan ez agertzearena, utxune hoien bilatzea segurtasunaren izenean, baina bueno, azkenean da espazioa konpartitu nahi ez dituztelako, baina Jaizkibele ba, aurten bi espazio simboliko bere ganatu ditu, aurrera pausorako bidean gaude, tuneletik ateratzen ari gara, eta ba, guk ulertzen duguna da keinuen urtea izan baldin bat zelen urtean, aurten administratiua ba, badago kigula alarde publiko horrena, ze alardea pribatizatu zen bere gunean emakumeok ez parte hartzeko, badagokigula erabakitzea nolakoa nahi dugun izatea 21. Mendeko alarde hori herriarena berriz ere, eta horrek esan nahi du ba herritar guztio gizon emakumeok bertan parte hartuko dugula. Beraz alderdi horretatik ba pozikan gaude, aurtengoa urrats importantea da, baina gu udal gobernuko kide bezala ba burua daukaguia dagoeneko bihartik aurrera nola egin behar dugun 2025-eko alardea alarde publiko horretan abiatzeko.